Gaur Bentasera hurbildu gara, Haurtxokoen proiektura ezagutzera eta horretarako Itziar Naiara eta Isa dauzkagu gurekin eta proiektu berri hau ezagutzera murgilduko gara. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo. Hasteko azaldu dezakezue zer den Haurtxokoen proiektua edo zertan datzan? Irungo Haurtxokoak da Irungo udal eskaintzen duen zerbitzu publiko bat, eta 4-11 urte bitarteko haurrentzat bideratutako zerbitzu bat da, eta Irunen 3 haurtxoko kokatuta daude, 3 auzo ezberdinetan, bat Isa dagoen haurtxokoan, Bentasekoa, bestea Naiara, monitora bezala dagoela Palmera Monteron, Txikila bizenekoa, eta bestea Lapizen. Eta zer motatako jarduerak egiten dituzue haurtxoko hauetan? Guk adibidez Txikilaben gaude mundutik bidaiatzen. Orduan egiten dugu, hilabetero prestatzen dugu zonalde bat, munduko zonalde bat, eta hor egiten ditugu ekintza desberdinak. Egiten ditugu eskulanak, jolasak, pixka bat beraiek ere ikusteko ze gauza dauden beste herrialdetan. Hori da. Guk Bentasen adibidez ez dugula bideratu, baina baita eskulanak, jolasak eta pixkat aisialdiaz gozatzeko eta pixkat. Horrelako ekintzak. Adibidez orain inauteriak pasa direla, txaieko hilabete guztia, egin ditugu inauterien inguruko ekintzak. Mozorroa prestatu eta pixkat aurrekin mundu horretan sartzen. Eta gero, Lapizeko, esan beharra dago ere, haurtxoko bakoitzak bere ordutegia eta eguna daukala. Bentasekoa eta Palmera Monterokoa egun berdinetan irekita dago, astelehen, asteazken eta ostiraletan, baina ordutegia ezberdina da. Adibidez, Palmera Monterokoa 5-etatik 8 arte egoten dira, eta Bentasen berriz 4-etatik 7 arte. Eta Lapize da ordutegi eta egun desberdinetan irekita dagona. Irekitzen da asteartetik ostiralera, eta Txikilapeko ordutegi berdina, 5-etatik 8 arte. Eta, Isak ere esan duen bezala pixka bat, nik uste dela metodologia berdina. Azkena metodologia berriena edo, desberdinera ematen dutena da Txikilapeko haurtxokoa. Eta Lapizen, jolasak, eskulanak, eta horrelako ekintzak. Eta adinmuga dagoela esan duzue, 4 urtetatik 11 urtetara, denak batera aritzen dira edo adin bakoitzarako jarduera bereziak prestatzen aldituzue? Urten, justo, erronka berria daukagu, lehen esan dudan bezala, haurtxokoak bideratuta dago 4-11 urte bitarteko haurrentzat. Baina, aurten 9-11 urteentzako egun bat nahi izan dugu beraientzako eskaini eta da ostiraletan. Beraz, astelehen eta asteazkenetan eta Lapizen kasuan asteartetik ostegunera 4-8 urtekoekin egoten gara eta ostiraletan 9-11 urtekoekin. Plazak oraindik irekiak daude, aurrak apuntatu nahi baldin badute ere oraindik ongi etorri mundu guztiari apuntatzeko. Eta, deitu diogu ostiraleroak, pixka bat ostiraleko ekintza horiei zen. Azkenean 9-11 urte bitarteko adin hori pixkat exigenteagoa dira edo beste ekintza motak eskatzen dituzte. Orduan, orain arte egin ditugu robotika tailerrak, eskalada, egurlan tailerra, gero, aprobetxatzen dut eta martxoaren 22an, prestatu dugu auzo bakoitzean, hau da haurtxoko bakoitzean, altxorraren bila bat prestatuko dugu, eta kartel batzuen bitartez egingo dugu informazioa eskaini, auzotik jarriko dugu, eta inskripzioa edo izen ematea haurtxokoan bertan egingo da, beraz 9-11 urte bitarteko haurrentzat irekita egongo da, eta kalean ere ikusten baldin bagaituzte jolasten eta animatzea, hurbiltzea, haurtxokoa ezagutzea eta pres gaudela etortzea haurtxokora. Eta zentroan bertan egiten dituzuen jarduerez gai, irtera berezirik antolatzen duzue edo bestelako ekintza berezirik, pixkat ezoikoagoak direnak edo? Aurreko urtean proiektu batekin hasi ziren eta ikasturte honetan ere jarraitzen dugu proiektuarekin izena duela Familia eta Lagun. Eta Familia eta Lagun proiektua, hilabetean behin egiten dugun proiektua da, egiten dugu familian ekintzak,
Eta, ikasturte honetan, ekintza ezberdinak egin ditugu, bizikleta txangoa, zumba familian, Aiton Amunekin ere ekintza bat egin genuen, mehi jolasak izan zirela. Otsaian ere, inauteriekin lotuta, Bidasoako joaldunak ere ezagutu ditugu. Orduan, azkenean, nahiz eta ohikoak diren ekintzak, azkenean berezitasuna da familian egiten direla ekintzak. Eta hori lehen esan dudan bezala, hilabetean behin egiten dugu, asteburutan, normalean larunbatetan izaten da, 2 orduko ekintza izaten da. Eta puntatzeko, gu gure Facebookean, Irungo Haurtxokoak Facebookean, beti kartela, informazioa jartzen dugu, eta izen ematea oso erresa da. Interneten bidez, irun.org orrialdean, izen ematen dute, guztiz doainik da, eta batzuetan ekintzaren arabera, plazak limitatzen ditugu, baina normalean ez da inor kanpoan gelditzen. Eta hori. Eta gira zen oso harrera ona ikizun, hasieratik eta ez jarraitzen du izaten. Azkenean, familian tartitxo bat pasatzea eta disfrutatzea horrelako ekintzak, nik uste oso aberasgarria dela. Imaginatzen dut programa hau aurrentzat eta familientzat, hau da gurasoentzat ere, oso ez interesgarria izango dela, batez ere aurrak etxetik ateratzen direlako eta ez hain ohikoak diren jardueretan murgiltzen direlako, ez? Nolako erantzuna edo balorazioa jasotzen duzu zuek familien partetik. Eta gainera, ez da, esan beharra dago ez dela bakarrik haurtxokoko erabiltzaileentzako, baizik eta Irungo familia guztiei irekita dago. Eta gero, Facebookean informazioa pasatzen dut, baina baita ere haurtxoko bakoitzean ere beti kartela jartzen dugu eta auzotatik ere informazioa ere trasladatzen dugu. Eta haurtxokak programak, urte batzuk daramatza martxan, zer nolako balorazioa jaso duzute urte hauetan gurasoen partetik hobekuntzak proposatzen dizkizuete, pozik daude eskaintzen duzuen zerbitzuarekin edo zen nolako erantzun? Nik uste, horren arte izandako erantzuna oso positiboa izan dela. Aurreko urtetik konparatuta ere aurten erabiltzaile gehiago izan ditugu, eta nik uste gurasoak ere oso kontent daudela. Eta aurrak oso pozik, hori da garrantzitsua. Eta gu ere. Eta gutxi gora bera zenbat aurrekin murgitzen zarete, zenbat dauzkazue haurtxoko bakoitzean momentu honetan? Gauza da, haurtxoko bakoitzean 2 txandak egoten direla, ez? Ostiraleroetan ez. Ostiraleroetan 3 orduak eskaintzen zaiela adintarte horreri. Baina beste egunetan 2 txandak ditugu, ordu eta erdikoak, eta guztira ez, adibidez Bentasen, 38 bat, 40 bat ditugu. Eta lehenengo txandan adibidez muga dela 25 haur eta baditugu. Orduan, bigarren txandan oraindik ez, orduan irekita plazak irekita daude oraindik. Orduan, Eta gu azkenean txikilaben, gera 35 inguru edo horrelako zerbait, eta plazarik ez ditugu, bakarrikan hori ostiraleroentzako. Orduan, ez dute apuntatu, eta horri eta apuntatu. Eta lapizeko kasuan ere, Isak esan duen bezala, lehenengo txanda dagoela nahiko beteta, eta bigarren txandan oraindik denbora badago, eta gainera lapize egun bat gehiago irekitzen denez ere, baina nik uste aurren kopurua oso positiboa dela. Bale. Eta etorkizunari begira jarduera berriak prestatzen ari zarete edo proiektu berririk alduzue buruan? Momentuz, printzipioz, hau aurrera eramatea, ondo jarraitzea, geroz eta erabiltzaile gehiago izatea, eta auskalo ez dakite etorkizunari begira, haurtxoko gehiago irekitzen baldin badira, primeran. Bale, primeran hau izan da dena, eskerrik asko zuen denboragatik eta espero dugu proiektu hau hurrengo urteetan aurrera eramaten jarraitzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko.